utzi ditugu zeintzu diren gure aldarrikapenak, eta beraz, eztabaida irrelevantetan ez gara jauziko, guretzako aurtonez, bada zaintzaren problematika erdigunean jartzeko unea, bai da eraldaketa sozialerako bidea eraikitzeko unea, eta guretzako feminismoa eta martxoaren 8 aldarrikatzeko eta borrokatzeko egun bat da, eta momentuz eta urte batzuetan ez da izango ez ospatzeko egun bat. Bestaldetik, sektore feminizatuez astebeteko greba abiatu dute Orozkoko Madres Mercenariaseko langileek, ez da jara zein da egoera? Bai, horrela da, Orozkoko Madres Mercenariaseko langileek astebeteko greba abiatu dute LAB eta ESK sindikatuek dituta. 2019tik lan baldintzak izoztuta dituztela ohartarazi dute, eta gainera enpresak 1,5ko soldata igoera proposatu die, baina langileentzat proposamen hori soldata igoerari lotsagarria da. Egoitzan 43 beharginek lan egiten dute, guztiak emakumeak, eta adimen desgaitasuna duten 73 emakume zaintzen dituzte. Sektore publikoko beharginen baldintzak guztik prekarioak direla adirazi dute, esaterako 900 eta 1000 euro arteko soldatak jasotzen dituztelako. Horrez gain, enpresak egoitza ixterekin mehatxatu diela salatu dute, eta egoera horrela Bizkaiko Foru Aldundiari erantzunkizuna eskatzen diote gatazkan, egun albo batera begiratzen duelako euren esanetan. IPC-aren igoera, jardunaldia 1648 ordukoa, eta batez ere existea, zentroa, zemojak badoaz, eta esan digute ez baduten bere negozioa, koketzen artean ipinita, erosten, beraie joango direla, eta zentroa itxi egingo dela. Foru Aldundiak beste alde batera begiratzen du, uste dugu berak lagundu behar digula, monjek hitzarmen bat daukatelako Foru Aldundiarekin, eta monjei dirua Foru Aldundiak ematen dio. Beste gunean matxar bat eukin genuen beraiekin, eta proposatu ziguten 1,85ko igoera bakarrik, eta oso gutxi dela iruditzen zaigu, lotsagarria. Eta konexioarekin bukatzeko Ipar Euskal Herrira begira aiara pentsione reformaren aurkako mugimendua herrialdea geldiarazteko prestatzen ari da beste behin ere hain justu biharko deitua dute hurrengo lanuzte eguna, bada beste setasunik? Horrela da, Macronen gobernuaren pentsio reformak bere bidea jarraitzen du Parisko batzar nagusietan, dagoeneko senatariek lege proposamenaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte. Hala ere, oraindik punturik liskartzuena onartzeke dute. Hau da, erretiro hartzeko adina 62 urtetik 64 urtera igotzea. Elizabeth Borneren ministroak proposatutako erreforma edo nola ere, zerrea piztu du herritarren artean, eta dagoeneko hainbat greba egin dituzte, eta mugimenduak gainera indartuta jarraitzen du, eta biharko izen intersindikalak grebara deitu du berriro, eta gainera sindikatuek dei egin dute herrialde osoa gelditzeko. Parisko senatariek pentsio reformaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte. Asteburuan Parisko Batzar Nazionalean eztabaida bizia izan da, baina senatariek erabakitzeke dituzte oraindik beste kapitulu giltzarri batzuk. Esaterako, erretiroa hartzeko adina 62 urtetik 64 pasatzea aldarrikatzen duen 7. artikulu hori. Edo nola ere, martxoaren 12 arte luzatu daiteke auzia. Frantziako herritarrak baina pentsio reformaren kontra kokatu dira. Urtarrilaren 19an protestak abiatu zituzten oso arrakastatsuak izan direnak eta indartuta jarraitzen dute halaber. Izan ere, herritarren 76ak gaitzesten du pentsio reforma eta 71ak lanuzteen alde egin du. Bada, martxoaren 7ko berriro greba eguna deitu du intersindikalak eta barraldea eta Frantzia osoa geldiarazteko deia zabaldu dute sindikatuek. Ondo da, jara, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Bestaldetik, 373,4 milioi euroko aurrekontua onartu du Euskal Hirigune Elkargoak, horietatik 271,7 milioi funtzionamendu gastuei dagozkien eta 121,7 milioi inbertsioei. Gainerako 10 aurrekontu gehigarrirekin 516 milioi eurokoa da kopuru osoa 304
funtzionamendurako eta 212 inbertsioetarako. Uraren kudeaketari dagokio aurrekontuaren zatirik handiena 95 milioi euro. Ekonomia arlorako dira 26 milioi eta lurraren antolaketarako eta etxe bizitzarako beste 20. Elkargoaren egoera ekonomikoa sanoa eta sendoa dela berritsi du Janrene Etxegarai lehendakariak jokalekua zaila izanik ere. Aurrekontuaren lurraldekako aurkezpena eskatu dute beste behin hainbat hautetxik eta herriei emango zaizkien diru laguntzek ere eztabaida sortu dute. Abenduan sortu ziren hain zuzen ere talde politikoak elkargoan, Euskal Herria Bairen inguruko hautetxiak bilgaiten taldean elkartu dira eta Peio Etxeleku kanboko hautetxi eta EAJ-ko iparburu batzarreko buruak nagusiki barnealdeko herrietako ordezkariz osatua den etiketarik gabeko elkarrekin herriarentzat taldea bultzatu du. Kolaboratzaile bat ordaindu ahal izateko baliabideak eskatu zituzten bi taldeek, baina eren egun bozkatutako aurrekontuan ez dago ezer aurre ikusia. Asteazkenean bildu ziren bi taldeak Etxegarairekin eta hitz eman zien baliabide horiek bozkagai jarriko dituela maiatzeko biltzarrean. Ez du zehaztu, baina deliberio hori babestuko duen ala ez. Nafarroako enpresa publikoen langileen ordezkariek lan hitzarmen propio baten beharra aldarrikatu dute berriz ere euren lan baldintzak hobetuko dituen lan hitzarmen bat eskatzen dute hain zuzen ere, eta gaur Nafarroako parlamentuan egindako lan saio batean parte hartu dute alderdi politikoen babesaren bila adi. Nafarroako enpresa publikoen langileen ordezkariek lan hitzarmen propio baten beharra aldarrikatu dute berriz ere Iruñean. Enpresa publikoetan, sektore pribatuko hitzarmen baten pean gaude eta horrek arazoak sortzen ditu, ez delako ongi egokitzen gure beharretara eta gure enpresa publikoak bezala dugun izaerara. Bai, orduan, uste dugu hau ordenatzeko eta ongi funtzionatzeko dagoen moduriko berena badela hitzarmen propio bat sortzea. Euren lan baldintzak hobetuko dituen lan hitzarmen bat eskatzen dute, oinarrizko soldatak, aintzinikotasuna eta bar. Duela hilabete bat otsailaren 6an gauza bera aldarrikatzeko elkarretaratzea egin zuten parlamentuaren atean. Enpresa publikoa bagara asko, hemen Nafarroan, Nasertik, GAN, Intia, Trakasa, Nasubintza, etc. Bai. Nafarroako arlo publikoan bagara beste espaloi bat, bai? Gauza asko egiten ditugu, Nasubintza oso ezaguna da, Trakasa ezaguna da, Nasertik ere bai. Enpresa hauek guztiak badaude Corporación Pública Empresarial de Navarra, de Navarraren menpe, bai? Zepeni helarazi diogu gure eskakizuna, baina ezetza jaso dugu eta horregatik mobilizazioei ekin diogu. Hitzarmen propioa lortzeko bidean sindikatuek azaldu dutenez, pasaden legegintzaldian lan mahai permanente baten promesa jaso zuten, baina ez da bete eta momentu honetan negoziazioa guztiz blokeatuta dagoela azaldu dute. Beraz, pasaden martxoaren 3an ostiralean 4 orduko lanuztea egin zuten enpresa publikoko langileek eta Nafarroako parlamentuan egindako lan saio batean parte hartu zuten alderdi politikoen babesaren bila. Ordea protestak izpide ditugula martxoaren 3ko biktimen oroimenerako zentroaren gaineko adierazpen eta iritziek ardaztu dute aurtengo oroimen eguna. 1976an oldarraldi batean poliziak hil egin zituen Francisco Aznar, Romualdo Barroso, Jose Castillo, Pedro Mari Martínez Ocio eta Bienvenido Pereda langileak beste hainbat langilerekin batera haien eskubideen alde egiteko batzartuta zeudenean Gasteizko San Francisco elizan. Ordutik ahaztu ezinezkoa da egun hori. Biktimak omentzeko eta gertatu zenaren memoria aldarrikatzeko ekitaldiak eta manifestazioak egin zituzten pasaden ostiralean ere. Jendetsua izan zen martxoak 3 elkarteak eta elala, pesteilas eta SK sindikatuek ditutako protesta eta ozen gogoratutako mezuen artean ondokoa gailendu zen duela 57 urte gertatu zena herriak mantendu, kontatu eta bermatu behar du biktimak kontuan hartuta. 1976ko martxoaren 3an langileak San Francisco elizan bildu ziren. Kanpoaldean Espainiako polizia armatua itxaroten zegoen. Biltzarra ez egiteko asmoarekin polizia armatuak langileen kontra jo zuen. Izan ere, 5 langile erail zituen. Pedro María Martínez Ocio, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda
Eta Basaurin eta Tarragonan egun batzuk geroago, hildako Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton langileei omenaldia egin zieten martxoaren 3an Zaramaga auzoan eraikitako monolitoan. Goizean sindikatuak bertaratu ziren. UGT, Komisiones Obreras eta LAB sindikatuek gaur egungo borrokak balioan jarri zituzten. Beharrezkoa da zentzu horretan memoria kolektibo hori ez galtzea, memoria kolektibo hori gogoratu eta indartzea. Baina gaur 57 urte beranduago hemen gaude, ez dute lortu, eta langile borrokaren eta langile antolakuntzaren garrantzia, baino begibistago gelditzen da, ez? Bestalde alderdi politikoak martxoak 3ko plazara hurbildu ziren. Lore eskaintza egin zuten eta EH Bilduk ekitaldia antolatu zuen. Izan ere martxoak 3 elkarteak eta Memoria Gara plataformak parte hartu zuten. Baina ez dugu soka hori askatuko. Aurrera begira jarraituko dugu eta atzerantz tiraka. Gure eztarrietan lotuta geratu zen korapilo hori deslotzen jarraituko dugu. Arratsaldean berriz zela LAB, Steilas eta ESK sindikatuek antolatu zuten manifestazioa, martxoak 3 elkartearekin batera. Bizi baldintzen zuntziketaren aurka etorkizuna bermatzeko oraina borrokatzen leloa zuen manifestaziora milaka pertsona hurbildu ziren. Manifestazioak Gasteizko erdialdea zeharkatu zuen eta Maizeren kontzertuak amaiera eman zion Foru Plazan. Zugeak gara abestia abestu zuen 1976ko Gasteizko greba prozesuan parte hartu zuten emakumeek omentzen duen kantuak hain zuzen ere. Bestalde ertzaintzak 2 gazte atxilotu zituen mobilizazioen istiluak eragitea egotzita eta hainbat gazte identifikatu zituen. Gazte blokeak salatu duenez, gazteak Lakuako polizia etzera eraman zituzten eta ofiziozko den abokatua izendatzeko eskubidea urratu zieten. Gaizlatuta berriz, asteburuan jasotakoekin jarraiki presoak sakabanatzeko eta urruntzeko politika bukatzear den honetan, sare elkarteak fase berriari ekiteko prest dagoela adierazi du Astigarragan eginiko urteko batzarrean 7. du elkarteak. Bien bitartean urrunketa bere amaierara iristen. Eta guk gure mezua eta iruditegia eguneratu, moldatu genuen. Aro bat itxi nahian eta berri bat irudikatu nahian. Aktibazioa eta harremanak beharrezkoak izango direla erakutsiz. Ikur berria laueztara zabaltzen saiatu gara. Mapak kendu diogu, bai, baina geziei jarraitzen diogu. Honengatik eta askoz gehiagogatik, zorionak. Urte emankor eta paroa, bai presoen egoerari dagokionez, baina baita gure komunitateari dagokionez ere. Animo eta jarrai dezagun bidea eginez, denak etxean izan arte. Aldiz, Iruñan Xabierrei oroitu dute, ikusi. Honekin kirol arlora egingo dugu orain salto, izan ere arloko azken berri heltzeko kameraren beste aldean dugu Ane Urkiri kirol kazetaria. Kaixo, Ane? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, tira futbolari helduko diogu asteko esaterako, izan ere emakumezkoen liga bueltan izan da asteburu honetan, zer nolako emaitzak utzi dituzte euskal taldeek, Ane?
Bai, esan bezala, 2 asteko atsedenaldia egon zen, eta asteburu honetan bueltatu dira, eta emaitzak, atletikentzat oso positibua, Huelvan 2 eta 3 irabazi zuelako bolada eskaz bati amaiera ematen, eta haize pixka hartzen. Eta, gaur azken orduko bezala, Viviane Schulz atzelarixa berritxu duela talde Bizkaitarrak 2025 arte. Nik uste dut Iraia Iturregiren hasierako 11koan pieza gako bat dela Schulz, eta honekin indartzen dugu datozen urteetarako proiektua. 2-3 irabazi zen Atletikek, esan bezala 7. minuturako 2 utz galtzen zijoan, eta emaitza hori irauli zoan, eta zela irauli ere, lehenengo zatian berdin duz, Clara Pinedo eta Paula Aranak egin zegoen gola, 56. minutuan Aranaren gola, eta bigarren zatixa hasita berehala Julema Korresek ipini zoan 3. gola, esan bezala garaipen hori lortzeko. Alabez eta Realarentzat porrot bana, Realaren kasuan, zubietan jokatu zen Atletico Madriden aurka, Ariel indartsua. Esperantzak zozen, agian zerbait positiboa ateatzeko Natalia Arroyon taldiak, denboraldi oso irregularra du izaten Realaren kasuan, eta ezin izan zoan irabazi bat eta bi galdu zoan, eukizoan aukerak berdintzeko, merezie bai agian, baina Atletico Madrid geixo izan zen ate aurrian, azken partidetan Realei pasatzezakon bezala ez doala asmatzen gol egiterako garaian, eta beste porrot bat Natalia Arroyoren taldiantzat, eta goiko zailkapenen goialde horri horietare eskalatzeko aukera horiek murrizten duaz talde txuri urdinarentzat, eta oso B aldean Alabez dakau, Madrid CFF-ren zelaian jokatu zoan, ondo hasi izan partidua, 0-1 egin baitzoan Alabezek, baina azkenean gol zaparrada jaso zoan, Juaristiren taldiak, eta buru ezin altxatuta. Ematezan, Juaristi aurkire iritsi zanean, horkateatu zoan, 4 partidu galdu gabe, eta ematezan, oxigenua hartu zezakela, baina urte berri hasi da, eta emaitza txar bat bestian atzetik, eta oraingoz jaitsiera postuetan, esan bezala azken postuan, eta demoraldiko gorra, Babasorrentzat. Hala da, eta bestaldetik Maili Berrokalek eta Olatz Ruiz de Larramendik irabazi dute ados pilotako binakako txapelketa, lehiako partia guztiak irabazita gailendu dira gorriako, nola igarozten atzokoan finala? Finala egitxezan da, markari ikusitxe ematen da nagusitasun osoz gaien duziala, gaina, Amaika telebistaren mentxe jarraitxu izan zen finala, baina, hasiera baten partida gogor txamarrea izan zen, eta azkenian Maili Barrokal eta Ruiz de Larramendik pilotei emandako abiadura horrek agian erabakizoan lehia, 22-12 irabazi zegoen Maili Barrokal eta Ruiz de Larramendik, eta, esan bezala, ligaiskako partidan ere nagusitu egin zian atzo gorriz aritxu zian pilotaixak, orduan 22-18 agian markailua estuago izan zen, atzo baino, eta esan bezala, partidaren bigarren zatian nagusitu zian bikote gorrixa Zabaleta eta Agirreren aurka, eta lehen txapela adibidez Maili Barrokalentzat, eta gainera pilotari onenaren sarixa jaso zoan Bergarako pilotari gaztiak, komentatu behar da bai finaleako bidia bikote gazteenek egin zutela, orduan, hor ikusten da, arrobi bat badauala, eta pilota munduan ere emakumezkoetan maila gero eta obio dauala, eta lanian segitzen dauala. Aldiz gaurko egunarekin Women Winter Serieseko bigarren jardunaldia jokatuko da Durangon arratsaldean, finala nork jokatuko duen erabakiko da gaur okeraz banabil, zer espero daiteke? Bai, espero daiteke Eskurdia frontoia betete egongo dela, eta hori nik uste da nahiko albiste dela. Aurreko astelenean ere itxura ona eskaini zoan Eskurdi frontoiak, eta bigarren jardunaldi honetan ere halaxe izango da. Gaurkoan jokatuko dugu lehia Eneritz Lizardi eta Elena Barrenetxeak gaina Durangarra, Erika Mugartegi eta Araile Jardiren aurka.
Esan bezala gaur erabakiko da finala, ze lehen jardunaldian Maite Ortiz de Mendibil eta Maialen Aldazabalek irabazi zegoen Arakistain da Frida Watkisen aurka, bisetean, 15-12 eta 15-13 gaienduta. Agian hor ere favorituak Argizo zen paperaren gainean, Maite Ortiz de Mendibil munduko txapelduna da Eneritz Lizardirekin batera, eta Aldazabalek ere esperientzia handixak, baina ikusi izango markagailua nahiko ez du juntzala. Gaurkoan ere agian berdina espero da, favoritu izatea Elena Barrenetxea eta Eneritz Lizardi, Lizardik esperientzia handixera dakan pilota izadalako, munduko txapelduna, frontoia asko ezagutzen dugu, eta gainera Erika Mugartegiko hain 15 urte daka, Araile Jardide gaztia, izan leike pixkaz favoritotzat ematia etxeko pilota eta mutrik barra, baina ikusi beharko da, jokatu beharko da partida. Eta albisterik posgarriena horixe, Eskurdi frontoia beteko dala, eta hurrengo astelenean, martxoak 13an, final handi hori nork jokatuko duen erabakiko dala. Ondo da, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioa izango gara, gaurko partida horretara, mila esker eta hurrengora arte. Gero arte, placer bat. Eta kirolarlotik kultur arlora salto, Udalbitzak bigarren aldiz ondu du geuretik sortuak programa eta baditu aurtengo parte hartzaileak. Euskaraz sortutako literatura, komikigintza, zinemagintza eta antzerkia sustatzea du helburu proiektuak, aurreko edizioko arrakastaren kari egin dute bigarrena noskin. Artista bakoitzarentzat sormen lanak ekiteko egonaldiak antolatu dituzte Euskal Herri osoko 39 udalerritan. Euskal Herriaren kontakizun sentikorra arteak eta kulturak baino ezin dute egin. Euskal arteak lenguaia asko izan ditzake, baina hizkuntza bakarra du, geurea, euskara. Azken urteotan, faktore desberdinengatik atzerriko hizkuntzetan egindako kultura nagusitzen ari da gizartean. Eta egoera horri erantzuteko asmoz, Udalbiltzak geuretik sortuak proiektua sortu zuen. Euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta edapena sustatzen dituen zirkuitu nazionala. Honekin, euskaraz sortzen eta edatzen den artea bultzatu nahi izan du. Zehazki, euskaraz sortutako literatura, zinemagintza eta antzerkia sustatzea izan da proiektuaren helburua. Eta horretarako, sormen lanak egiteko egonaldiak antolatu zituzten sortzaileentzat Euskal Herri osoko hainbat herritan. Jarraian berriz Santelmo museora joko du, izan ere jada ikusgai dago Nekane Aramururen 90 berriak entsegu erakusketan. 1990ko hamarkadan lan egin zuten hainbat kolektibo artistikoren lanak bildu dituzte hor, haietako batzuk oraindik ere jardunean daude nazioartean edo gure artean. Adiegon Santelmora bidaia egin eta gero solasaldiarekin izango baikara bueltan laster arte. Santelmo museoak 90 berriak erakusketa ireki du 90. hamarkadako kolektibo artistikoen obra ezberdinek osatuta. Gaur aurkeztu dugun erakusketa hon, 90 hamarkadari buruz dijoa, ez? Eta zan momentu bat oso berezia, oso mugimendu asko zeuden, ez bakarri pertsonalki baizik eta kolektiboak, eta erakusketan da ez bakarrik arte obrak, arte lanak, baizik eta aldamenean edo arteren bitartez ze ideiak defendatzen zuten, bai politikoak, sozialak, denetatik esan, feminismoa, ekologia, dena azaltzen zen ja momentu horretan eta gaur arte iritsi da. Esan behar da badala garai bat justu, hori duna pixkat ezaugarri bezala, ez? Eta horretik ez da erakusketa bat artista batena, baizik da hemen inguruko gizartean gertatzen zena adiraziz, gero kolektibo batzuk inguru hortan berain artean nola relazionatzen zian, nola ite zituzten ekintza eta artelanako arte sorkuntza nola moitzezin, eta horri buruz da. Eta da, hemen gertatzen zena, baina hemendik kanpoare lan egin zutenak, ze oso potentea zalako hemen gertatzen zena,
Eta, bueno, hor dauden lotura danak, ez? Beraien artean, eta, bueno, ulertuta batizpat, harreman hori, ez? Beraien arteko harremana. Ez da kolektibo bakarria desente talde, bueno, batizpat azaltze, zaudena Bilbon, Urazurrutiako tailerra, gero Zelai Azpizu Maian, gero hemen Donostialdan daude Trintxerpe, Gallinero, Rederia, Arteleku nola ez Bilbon dago Txamas, eta bueno, horrelakoak ez. Eta bueno, esan gaina, kolektibo hauek ez zila bakarri gaina igual arte sorkuntzakin lotuta zauden jende bat o interes hori zutenak. Zinbait jende bat garai hartako movimentukoin eta bueno, hor geure batzuk nahiko gertu bilinenak zauden, ez dakit nola esan, ekologiko kezka batzuk, generoago feminismo kezka batzuk, ez dakit, aldidez, soldaduzkakin hemen insumizio zea bat, ez? Bazeon baite movimentu horire, eta, bueno, holako, denez zaun lotuta, ez? Baite ziren 80. hamarkadimen nahiko gorra izen da, adibidez, Bizkaian alto sorno zeitzi izan, eta horrekin jauntzan paroa, gero IESa, drogako indikenel naiz dela 80. hamarkada igual gorra izan zeitzezun, ez? Hori oso zera izen dugu. Eta orduan, kreatibidade aldeti baita, ez die bakarrik artelan, esan dezagun, disiplina normaletakoak ez, disiplina kreatiboak, eta gero da, garai bat baita teknologikoki aldaketa bada ona ez, pasatzea analogikoti digitalea, baina horrek aukera berri batzuk eman ditu, eta aukera horiek asko esperimentatzeienak. Eta hori dana jasotzea pixket. Dala, euskal kontestu artistikotik abiatuta 80. hamarkadai buruz engan lehenengotako erakusketa ez, kasi Europa mailan. Esan behar da baite, erakusketa udala, nekane, Aranburun, beak esate udala tesi kuratoria leo bezala ez, osea da bere tesi bat eta tesi hortan kontatzena plasmatzea areto baten. Eta, bueno, egia da, hemen kontestualizatuta dauden artista batzuk, baina izan zutenak hori, gero toki batzutan, presentzia bat ez, Amsterdamen, Londresen, Berlinen, hori dana oso lotua dago ez, bata besteakin, Madrilen, Sevillan, Bartzelonan, zauden danak konektatuta. Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaur dut hemen nirekin, solasaldiari ekiteko prest Izar Castillo eta Carlos Renedo, ondo etorri. Bioi. Eta hasteko segregazioa hitz egiten hasiko gara, izan ere itun sozial bat proposatu dute eskola segregazioa amaitzeko Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Ikaskuntzak egin dute bilkuren emaitzatik apur bat, nola iristen diozue itun sozial horren beharrari? Nik uste dut, hemengo eta behin, ja argita garbi ez mundu guztiak onartzen du eskolan segregazioa dagoela. Eta hori bada aurrera pausu bat, gogoratzen gara, dela 4-5 urte arte, hezkuntza sailak ukatzen zuela segregazioa dagoela. Gaur egun guztiok gaude ados, ematen direla segregazioa baliabide ekonomikoengatik, jatorriengatik, eta hori onartuta dago. Orduan berez ja, arazoa identifikatzea eta onartzea niretzat aurrera pausu bat da. Eta, bueno, gero momentu positiboa hartzen dut prozesu, azkena izan da prozesu bat, egon dira 4 jardunaldi, eta jardunaldi horien ostean Eusko Ikaskuntzak ondorio batzuk plazaratu ditu. Ondorio horiek erpin asko ditu, eta horre
identifikatzen du jendartearen esparru askotan egin behar diren hartu behar diren konpromisoak edo eman behar diren aurrera pausuak. Orduan, hor daude oinarriak herri itun hori sinatzeko eta aurrera egiteko. Oraindik, gaude lehenengo fasean. Ondorioen edo arazoaren identifikazioa eta ondorio jai aurrera egiteko neurri batzuk plazaratu dira, baina ikusiko dugu gero erronka horri heltzeko zenolako pausoak ematen diren. Bai, azken finean, gertatzen dena da, nire ustez oso ondo dago aitortzea benetan segregazioa dagoela eta ikustea, ia zer egingo dugun edo zenolako komponenteak sortuko ditugun edo baliabideak gauzak aldatzeko, baina nik uste dut, bebai, noiz egiten ari da? Ze urteko eta ze politikari begira ze momentuan egiten ari dan, niri sortarazten nagoena da, zelan kudeatuko da, jada, segregatuta dauzen eskolak, adibidez, edo ikastetxeak. Ze badakigu gure hiriburuetan dauzela eskola batzuk, non badauz pila familia oso hurbil izan arren eskola, ez dute nahi, esango dugu nahaztatzea, dauzen hainbat umeekaz, jarraitzen da entzuten, zelan migranteak adibidez geisten dutela akademikoki zera maila, baina ez dugu ikusten, eta azken finean gure eskolak dira, gure gizartearen islada berriren horren zera ondorioa, gizartea da ez da zuria, gizartea da ez da bakarrik hemen jaiotako pertsonak, baizik eta hainbat jatorri ezberdinen pertsonak osatuta daude, eta euren seme alabak hemen jaio indira, eta dira gure etorkizuna. Orduan gertatzen da honekin, zelan kudeatuko da, jada dauzenak, zenolako baliabide ekonomikoak, pedagogikoak sartuko dira, hori horren inguruan aldaketak egiteko, eta ez bakarrik, eskola mailan gertatzen dena da askotan, eta nik uste dut gizarteak ez duela ikusten gurasoak adibidez, edo gizarte bera, eskola eta sistema hezitzailearen parte, eta orduan egiten du, eskolak alde batetik hezitu egin behar dute, baina gizarteak ez du hezitu behar, porque azken finean da islada bat, eta gizartean ikusten duguna eta jarraitzen badugu modelo arrazisten aldetik berba egiten, segregatzaien aldetik, eta gero horrek esaten badugu, eske bitu ez ditut nahi nire umeak eroan ez dakizein eskolatara, porque eske, klaro, hijito pilo bat daude, edo daude etorkin pilo bat, eta baina umeak, hasten diren enean, non dago maila akademikoa? Ze ez dator, azken finean, ekonomikoki baldin badeko zu beste baliabide batzuk, adibidez emango txezu klase partikularrak behar baditu, baina nik uste dut haratago joan behar dela eta aldaketa bebai gizarte mailan egin behar dela. Ondo dago, eurak aitortzea eta ikustea bebai, baietz dagoela eta behintzat uko ez egitea, porque hori izan niretzako eskandaloso, esatea nola joaten zara eskola batzuetara eta ez daude pertsona zuriak. Guztiak dira etorkinak sartzen dituzte eta gurasoak esaten dutelako ez dut nahi eskola hau. Zelan da posible? Zelan da posible gainera baimentzea? Inskripzio hori egiterakoan edo datorrenean otsailean izen emateak eta onartzea beste eskola batera joatea, bere ingurunean ez egon arren. Ordan nik uste dut paper garrantzitsua dekola eta izan duela Eusko Jaurlaritzak ezinbestekoa, baina bebai aldaketarako. Odan zen nolako baliabidea jarriko dire mai gainean. Ez horri aipatzen zuen gizarte osoen implikazioa berak baduela kristolako garrantzia kasu honetan. Bai, gainera, nik uste dut batzuetan eramaten dugula eztabaida gasu honetan hezkuntzara, baina izarrek izaten dena egia da, badago ere bai segregazio bat territoriala dena, hau da, pertsona migranteak eta pobreenak ere pilatzen dira gure hirien, hirigunetan eta gero hirien auzo konkretu batzuetan. Orduan, ez badugu amaitzen horrekin, dela lehenengo egoera ematen ari dena, ikusten ditugu gure hirietan auzoen arteko ezberdintasuna eta agerian geratzen da, jende konkretu bat dagoela bizitzen, merkeagoak direlako pisuak edo dena delakoa auzo konkretu batzuetan. Horrekin ez badugu bukatzen,
Bigarren islada izango da hori, hezkuntza ere, nahi badugu izatea, zer gertuko eta auzoan bertan ikastea, hor emango da segregazio bat. Eta, bueno, hori eusko ikaskuntzak adierazitako ondorioetan bai agertzen dira, neurriak izan berri dela integralak, eta hori ez da bakarrik hezkuntza sailak emar dituen aldaketa, baizik eta ere udaletxeak eta, bueno, hainbat ere mutan. Uste erronka oso potentea dela, eta bada momentua heltzeko gaiari, eta jartzeko neurriak, eta, bueno, ikusiko dugu bere norarte heltzen den, edo zentzen diren gero proposamen konkretua. Bai, ez baina hor, igual etorkizunera begira eztabaida gaia badaia, nolako euskal ikasleak nahi ditugun? Horretara ninduan ni pentsatzen, ze azken finean ez da bakarrik alde batetik ekonomikoki segregazio bat dagoela, eta ikusten dugula adibidez, finantziak eta bat ematen dela, ondino segregazio, sexuagaitik egiten den segregazioa aparte hori. Baina ez bakarrik ekonomikoa, niri etortzen zait burura bebai hizkuntza segregazioa. Zelan adibidez gure Otzarkoagan, egon dira pilo bat urtez, eta egon garen, joan behar izan gara, kanpora ikasteko euskeraz, ze adibidez ez egoen euskeraz ikasteko aukerarik pasaren urtera arte. Horrekin zer esaten ari dotzezu adibidez Otzarkoagan pilo bat, belaunaldi bat dagoela, Espainia mailako, ez dugu esango etorkinak, baina migranteak, etorri egin direla eta hijituak. Zer nolako mesua botatzen zen eurei? Zuek esari euskaldunak. Orduan, nola euskaldunak esari, ez teko zue euskeraz ikasteko aukerarik. Orduan, horre egiten dozun gainera, segregazioa da brutala. Porque ya esaten, kentzen ari dotzezu pilo bat aukera, izateko, adibidez, funtzionariado baten lan egiteko, publikoan. Azken finean, esango dutxazu, gainera sozioekonomikoki ez dozu euskeraz ikasi, eta gainera ordaindu beharko dozu ikasteko, berez, gure hizkuntza dan, baliabide bat eta kultura bat. Eta orduan ikusten dugu, pilo bat, karo, esaten dutenean, hau da, adibidez egiten danean eskoletan, bullyinga. Badauz pilo bat, baina zelan lotu guztiak, azken finean, ekonomiko aldetik ez abantaia bat ez egoteko, eta bebai hizkuntza aldetik, eta bebai erlijio aldetik, eta da oso erronka potoloa, nik uste dut horre behar direnak da, modeloak eta funtzionatu da bien ereduak, badakigu adibidez Katalunian dagoela eredu bat, nahiko ondo junda, eta hor dauzela ondino garatzen, begiratu beharko dugu, ez hartzea orain baietz ikusten dugula eta esantzen dugula baietz segregazioa dagoela eta sartzen gara danarekin behar bada ezer jakin barik edo eredu batzuk ez ikusi, arrakastatsuak izan direna eta horren abiapuntua jarraitzeko. Hizkuntza aipatu zula hor txostenen agertzen zenola euskara izan beharko litzatekeela gizarte kohesiorako ez da ardatza edo ez, baina egia da hizkuntzari berari atxikitzea hori agian larregi izan daiteke? Ez, nik uste hor, bai dago akordio orokor bat, nik uste euskara dela integraziorako bide oso egokia ez bakarrik hezkuntzan, orokorrean esparru askotan, eta de hecho izarrek esan duena, de hecho Bilbon eskola publikoetan bakarrik eskentzen dereduan auzo pobreetan. Horrek esan nahi du, normalean ere bai, auzoietan onartzen dela, ara joango den jendea, ez duela euskara eskubiderik, eta izarrek ondo azaldu du, horrek etorkizun batean ekartzen duten arazo guztiekin. Horrela bai, nik uste dute, segregazioarekin amaitzeko, lehenengo eta behin, eskola publikoak izan behar dira kalitatezkoak eta punteroak. Esan nahi dut, izan behar da, lehenengo aukera, unibertsala, eta benetan kalitate oso handikoak. Ezin gara egon, konpetitzen beste eskola finantzatu batzuekin, direla pribatuak, nun argita garbi ikusten denez, eskola publikoaren funtzioa da, gainera kasu horietan, oso pobreetan, umeak pilatzea eta ordu batzuk egotea hor pilatuta gurasoak lan egiten duten bitartean, eta berriz, diru publikoarekin egotea beste aukera bat, bestelako eredu bat edo kalitatezko garatzeko. Argita garbi jendeak alduena aukeratuko du bigarren eredu hori. Lehenengo, hezkuntzari dagokionez, niretzako kalitatezko hezkuntza sistema publiko bat
menetan inbertsio, eta horretarako baliabideak behar dira. Ze hezkuntza, eta nik uste dut bidea hau egin behar dela, hezkuntza komunitatearekin, beraiek hitz egiten duzunean, adierazten duten lehenengo gauza da, dituzten baliabideekin, horrelako eskoletan, egiten dute aldutena. Alik eta, orduan, ez badago baliabideek, ez badago inbertsiorik, jarraituko izaten bigarren mailako eskolak, eta logikaz, ala jongo diren umeak, izango dira bigarren mailako umeak. Hezkuntza dagokiona, ez pentsat. Bai, ez da, gainera ikusten dugu ere ez, hezkuntzan esparruan gertatzen da, baina segregazioaz eta horrekin lotutako beste hainbat eredu badira gizartean, ez da, esango zenukete agian Jaurlaritzatik eta, inguruko halako erakundetatik diskurtsoa eta realitatea urrun daudela? Guztiz, ez da urrun egotea, bata dago polo baten eta bestean. Gertatzen dena da, oso ondo dagoela kanporuntz, azkenean alako mezu populistak botatzea, esateko behitu zenen ondo, etortzen da matrikulatzeko momentua, eta Euskal Eskola Publikoa, eta botatzen dugu, ez dakizen bat milioi, kostatzen dagoan kanpainak eta holan. Gainera, aurtengo kartela oso esanguratsua izan zen, neska zuri bat, neska beltz bat, zelan txikitatik elkarregaz joan dira, eta oso ondo dago aurkezteko eta esateko, beste jatorri daukaten umeak etorri direla, gelditzeko edo jaio direla. Hemen, eta geldituko direla, eta oso ondo dago, atxekaldean dagoen ideia. Hori botatzea ezken finean esateko, Euskal Herria ja ez da, Zuria eta Euskaldunon berriak behar bada, bere gurasoak dira Saharakoak, edo dira Kamerunekoak, edo dira Kolombiakoak. Berdin dio, Euskaldunak dira, eskubide guztiak izan behar dituzte. Euren gurasoak daukaten administrazio momentua, alde batera utzita. Kalitatezko hezkuntza izateko eskubidea daukate. Baliabide guztiak eta berdinak izateko eskubidea daukate. Daukate, bere etorkizunean, aukera berdinak izateko eskubidea. Eta hau, azten hori jako Eusko Jaurlaritzari. Porque gainera, gero ikusten dugu, nagusitzen diranean, zenolako tratu daukate adibidez gizarte aldetik, edo polizia aldetik, edo ez dakizer. Gure umeak dira gure islada, eta gizarte moduan porrota egin dago, eta ez dugu ikusten aratago. Eta ez badugu aldatzen, beti esaten dugu hezkuntza da, edo bezikuntza dela, aldaketari ekin aldiona. Baina ez dugu bermatzen. Eta gu esaten dugu, gu zelan ingo dugu. Baina daukatenoke poterea, dutenek poterea, ez dute aldatuten. Ez dute benetan bermatzen gauzak aldatzea. Eta nik berriro galdetzen dut. Jada segregatutak dauzen eskolak eta ikusten dugun adibidez A ereduarekin lotuta dauzena, txirotasunarekin lotuta dauzena, eta beti egunero esaten ari dutzi esanean, behitu zu esara eser izango. Porque, claro, gero dago bebai, irakaslegoaren, dauz pilo bat, dauzela kontzientzatuta eta aldatzen, eta zuk dinosuna, daukaten baliabidekin, hacen maravillas, baina beste batzuk dira, porque bebai erreta daude. Porque hori da gizartearen islada, eta gero sartzen da, zelan kudeatu eskola barruan eta klase barruan, dibertsitate hori guztia jakiteko horiek izango dira etorkizuneko biztanlegoa. Orduan, niretzako da oso erronka, oso potoloa, eta behar dena da, batez ere, esan dudan, baliabide pedagogikoak, baliabide ekonomikoak, eta egiten duena, eta sortzen duena, esango dugu sistema berri bat, edo eredu berri bat, edo jarraituko dugu, behintzat jakin dezan, eta ez esatea bakarrik hitzutzak. Ausardia politikoa nabarmentzen da asko, eta hilabete batzuk barru iritsi beharko zaigu ere hezkuntza legea bera, ez? Ikusi genuen sortutako arrabotsa, bakoitzaren joerak, baina berez, oraindik ere iristeko. Bai, de hecho, nik ibilbidea, bentsat, segregazioaren eztabaida, nik ustute akordioarekin jarri dela mai gainean, lehen esan dudanean, orain dela urte arte, hezkuntza sailak ukatzen zuela segregazioa zegoela, baldin bagaude eztabaida honen bueltan da akordio hori, egon diren eztabaida guztiekin, berriro ekarri dituelako hezkuntzan dauden arazoak. Ikusiko dugu akordio horretatik legera arte, ea benetan gero neurriak hartzen diren edo praktikoa den dauden arazoak konpontzeko. Baina, astu barik
hemen beti daudela bi eredu jokoan, eta uste dute zoritxarrez batzuentzat eskola publikoa ez da zutabe nagusi bat, esango dute hau txikiarekin gaur egun osasungintzarekin moduan direlako gure jendartearen zutabe batzuk eta ezin duzu esan eskola publikoaren kontra zaudela, baina gero ikusten direnez beste kasu batzuetan zer nolako ereduak bultzatzen dire eta eskola pribatuen egoera zenen eta zenen eskola publikoaren egoera. Eta nik uste dut argita garbi gure bete beharra da gure funtsa nagusia da, eskola publikoaren balabideak, ereduak, metodologiak eta indartzea, izatea beti zer punteroa, izango izatea gure lehenengo aukera jendartean, unibertsala, eta horrekin lortuko dugu, benetan, etortzea atzetik, izatea guraso gehienentzat lehenengo aukera, benetan izatea, arro egoteko eskola. Eta gaur egun, nire ustez, zoritxarrez oraindik ez da. Eta uste dut ere, batzutan gaudela, pasatzen dugula denbora asko justifikatzen eskola publikoaren egoera, onartu beharrean zintzu diren utzuneak aurrera egiteko, bai. Eta interes pribatuaren... Bai, gero interes pribatuan, jakingo duzu, eta askotan jartzen da eredu nordikoak. Orduan zergaitik, zergaitik sartzen da nordiko eredua horre, beti Finlandia ez, hor sartzen da, eta gero ez da jarraitzen. Zuk esaten badozu, no, eske behitu, jarraitu, igual egia da, gurekin zehozer ez dakon zer ikusi, herrialde batek eredu guztia hartzea, ez deko arrazoirik, baina bai egia da funtzionatzen dagoela eta gure, isladatu aldana gure gizartean ekartzen badugu eta kopia egiten badugu gure idiosinkrasiari lotute, zergaitik ez dira, nik uste dut gauzak aldatu aldirela, porque nik txiki-txikitatik entzun, el modelo finlandés, 40 urte ditut, ez dozkue aplikatu, eta nik esango dut, oso irakasle involukratuak izan nituelako euskararekin, gure kulturarekin, baina nire momentuan, ni sartu nintzanean, elebitasuna lege sartu egin zan eskoletan, eta benetan beste batzuk, nire klaseko bakarra izan nintzen ni, euskeraz jarraitu nebana, euskeraz ikasi nabana, jarraitu dana, ikasketa guztiak egiten euskeraz, zergaitik azken finean, gero, ez dauzelako baliabidea, pasatu zirelako institutora, eta ez egozan euskeraz egiteko aukerarik, euskeraz ikastea zan como, ze nolako irtenbideak izango dituzu, eta gaur egun ikusi dugu zelan benetan beharrezkoa da, funtzionariatu bat egiteko, edo hainbat lanbideen egiteko, euskera behar dela. Baina hori ez da bermatzen, eta hori adibidez bermatu egin behar da. Hezkuntza legaren zain beste gai bati helduko diogu orain, izan ere, pasen ostiralean martxoaren 3 izan zen, Gasteizen ez, memoria eguna ospatu zen, beste hainbeste aldarriekin batera, badukagu bideo bat goratzeko nola igaro den pasaden ostirala Gasteizen, eta helduko diogu eztabaidari. Polizia armatua itxaroten zegoen. Biltzarra ez egiteko asmoarekin polizia armatuak langileen kontra jo zuen. Izan ere, 5 langile erail zituen. Pedro María Martínez Ocio, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, José Castillo eta Bienvenido Pereda, eta Basaurin eta Tarragonan egun batzuk geroago, hildako Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton langilei, omenaldia egin zieten martxoaren 3 Zaramaga auzoan eraikitako monolitoan. Goizean sindikatuak bertaratu ziren. UGT, Komisiones Obreras eta LAB sindikatuek gaur egungo borrokak balioan jarri zituzten. Beharrezkoa da zentzu horretan memoria kolektibo hori ez galtzea, memoria kolektibo hori gogoratu eta indartzea. Baina gaur 47 urte beranduago hemen gaude, ez dute lortu, eta langile borrokaren eta langile antolakuntzaren garrantzia, baino begi bistago gelditzen da, ez? Bestalde alderdi politikoak martxoak 3ko plazara hurbildu ziren. Lore eskaintza egin zuten eta EH Bilduk ekitaldia antolatu zuen. Izan ere martxoak 3 elkarteak eta Memoria Gara plataformak parte hartu zuten.
Baina ez dugu soka hori askatuko, aurrera begira jarraituko dugu eta atzerantz tiraka. Gure estarrietan lotuta geratu zen korapilo hori deslotzen jarraituko dugu. Arratzaldean berriz zela LAP, Steilas eta ESK sindikatuek antolatu zuten manifestazioa, martxoak 3 elkartearekin batera. Bizi baldintzen zuntziketaren aurka etorkizuna bermatzeko oraina borrokatzen leloa zuen manifestaziora milaka pertsona hurbildu ziren. Manifestazioak Gasteizko erdialdea zeharkatu zuen eta Maizeren kontzertuak amaiera eman zion Foru Plazan. Zugeak gara abestia abestu zuen 1976ko Gasteizko greba prozesuan parte hartu zuten emakumeek omentzen duen kantuak hain zuzen ere. Bestalde, ertzaintzak 2 gazte atxilotu zituen mobilizazioen istiluak eragitea egotzita eta hainbat gazte identifikatu zituen. Gazte blokeak salatu duenez, gazteak Lakuako polizia etzera eraman zituzten eta ofiziozko den abokatua izendatzeko eskubidea urratu zieten. Tira, martxoan 3ak beste behin hainbat argazki ezberdin utzitu, ez? Batetik justizia, erreparazioa eta memoriarekin lotutakoa bera, bestetik, aurten sindikatuek egindako mobilizazioa eta atxilotutako 2 gazten kontakizun hori, ez dakizuek jarraitu izan zenuten 3ko manifestazioa edo berriek irakurri duzuen? Bai, esatea, ez dela berria, martxoan 3ko mobilizazio askoetan poliziaren errepresioa beti egon dela hor, 2015 ere bai kargak egon ziren, hau da, gobernuan ere bai iso ez egoenan eta horrela, eta nik uste dute, borroka eguna, hori gertatzen da alde batetik, oraindik represio poliziala jarraitzen duelako bere horretan, eta langileon mobilizazio bat delako, eta ez dagoelako zentatuta bakarrik memorian, elkarteak esan zuen moduan martxoaren 3an, memoriarik eta ez da bakarrik zozer estatikoa dinamikoa izan behar da, eta haiek beti bat egin dute egungo indarrean dauden langile borroka guztiekin. Orduan, nik uste dute hori adierazten duela, alde batetik langileoen egun bat dela, eta holan hartzen da Gasteiz eta holan lantzen da, errepresioa bere horretan jarraitzen duela, zoritxarrez, eta gainera 2 atxilotu zituzten, bat eraman zuten, nahiko bortitza izan zela atxiloketa, orduan, horatzean ere badaude erabaki politiko batzuk, eta bero, niretzako nahiko esanguratsua da, nola, 57 urte pasa dira, eta orain, ematen du mundu guztia, igotzen dela karrora, incluso PP ere egon omen zen elore eskintzan, batzutan pizka bat, batzutan boterean daudenen gaitasuna lapurtzeko dena, incluso langileen, bai, baldin badago zer dagoela onartuta borrokaren ondorioa, batzuk mantendurako oroimena bizirik urtera, batzuk eta momentu jakin batean, mundu guztia joten da hori argazkia ateratzera. Bai, ni beste alde positiboa esango dut, non 57 urte pasatuta, ondino langileak jarraitzen dute, zezen bat borroka gelditu dira, historiarako eta inork ez ditu gogoratzen edo halako aldarrikapenaekin jarraitzen edo orduan niri unkigarria iruditzen zait, jendea, gero aparte eta guztiz ados zurekin, porque gero bilatzea da, zer bilatzen dugun argazkia egiteko, edo hainbat, hor zegoen korona bat pesoekoa, dinot, zuek egon da 2015an gobernuan bialdu zenuten eta kargak egon ziren, azken finean langilegoarekin lotutako hainbat aldarrikapen beti ikusten dugu normalean, amaitzen ari direla, beti ertzainan aldetik, erasoetan. Pasaren astean berba egin gendun, da protestaren kriminalizazioa azken finean, eta ez bakarrik protesta, baizik eta aldarrikatu nahi dugula, langilegoa garela, hor gauzela, gure klase soziala zein dan, eta kontzientzatuta gaudela, eta hau ezabatu nahi dute.
Eta oso ondo egiten ari dute, gero gizarte mailan, hainbat gertakizun eta hainbat edabideen ondorioz eta hainbat, gazteek ez dute kontzientzia, ez guztiek, baina berbaiten dugunean, orokorki. Ikusten ari gara zelan gazteak mugimenduetan antolatzen ari diren, zelan saiatzen ari dira poteretik zapaltzen, edo ukatzen, edo ez emoten hitza, edo ez, orduan, claro, batzuk ikusten da, edo askok ikusten da, zelan, ni noa nire eskubideak borrokatzera, edo aldarrikatzera, eta datozenak beti, gu jotzen, gu erasotzen, badau jendea, horreri bebai beldurra dekola, eta ulergarria da, ze badakigu zer gertatzen dan, eta, badakigu, orduan, horren ondorioz, askok bebai kontzientzia hori, ematen dau, galtzen ari dela, orduan, olako kontzentrak ikustea, gogoratzen 57 urte, oin dela 57 urte, gertatutako zerbait, niretzako herri moduan memoria dekogula, gure memoria historikoa ezin dugula ahaztu, hainbat eta hainbat borroken ondorio, ze izan dira odol borrokak, kolpe borrokak, orduan nik uste dut aipagatzekoa dela horreri jarraitzea ondino, ez? Bai, ez, baina egia da gero hor agertzen dela, egian igual memorialaren bueltan gertatutako guztiarekin, ez da instituzio guztiek hor parte hartu gura izan dutela, Espainiako gobernuak ere ez eskatzen zuen patronatuan bere lekua, eta bada hori alde batetik eta bestetik, ez, zertarako nahi du patronatuan egon, ez, Espainiako gobernuak, oraindik ez, azaltzen da nola ardura bera, ez, oen dela 57 urteako inoren esku ez den gelditzen. Bai, nik izan da argita garbi agertzen da, norberaren interesak direla kontrajarriak. Eta hori badale bai, klaseen arteko konfliktoa dagoelako, hau da, batzuk nahi dute agertu argazkian gaur egun ondo ikusia dagoelako argazki horretan egotea, eta beste batzuk nahi dute memorial bat, hain zuzen ere, borrokarekin jarraitzeko. Ez bakarrik oroitzeko, baizik eta baita ere, ligatzeko egungo borroka guztiekin izan dugun ibilbide historiko honetan. Eta hor normala denez, ez dago elkartzeko aukerarik, interesak direlako oso kontrajarriak. Eta niretzako, hori, de hecho, ikusten da ez, ez da bakarrik memoriala, egiten duzu manifestazioa, eta zin den ertzaintzaren jokaera. Errepresioa, gainera jutea gazte batzuen bila, badakitelako nortzuk diren, eta daukatelako fitxatuta, hain zuzen ere politikoki lan bat egiten dutelako. Orduan, hori da bakoitzaren, hor kokatzen gara. Kontua da, batzutan orain ere, kontsentsu horren bueltan, ematen dugu, guztiok egon balga dela ados, eta ez gaude. Baina normala egiten zaigu ere, bi pertsona atzilotzea, eta... Bai, eta itxaron, ez? Badau militarizazio brutala, batez ere aldarrikapen politikoaren inguruan, eta gertatzen dena da, beti, ja normaltzat hartzen ari dela, pertsona bat, 2, 3 edo kargak egotea, eta holan, eta ez litzateke izan beharko normala, eta ez normalizatzea. Ezen izan pasaren urtean, ez naz gogoratzen pasaren urtean, eta aurrekoan, egin zala alako bilera bat partido guztiak joan zirela, eta ez zuten hartu elkartea, martxoak 3 elkarteak ez zela joan. Eta, utzi zuten, aldarrikapen horren kanpoaldean, zergaitik, zuk dinozuna, zen olako ondorio politikoak nahi dute partidu batzuek azken finean hor agertzen direnean argazkirako, zelan da posible, elkarte bat dago, badau, pilo bat aldarrikapen elkarte horren aldetik, badau, investigazio ikerketa pilo bat zer gertatu zanaren inguruan, badau pertsona bat non inoiz ez dau jarriko edo inoiz ez du izango errurik, Martin Villa jarrait, eta gero etorri behar dira ez, kanpotarrek esatera aipaituko da bela ez dakit non, baina hemen ez jak interesatzen. Orduan, niri kontatu zidatenean hori, nola elkartea kanpoan utzi zuten alako aldarrikapen eta homenaje baten, lotzen dozu dana. Porque azken finean da, ahoa iztea.
ez zaituztegun nahi hemen, ze badakigu jarraituko dozuela esaten, eta ez duten nahi euren buruetan sartzea, txartu egin zutela bere momentuan, erreprimidu egin zutela langileak, eta jarraitzen dutela, gu langileak erreprimidu duten. Hori, status quo ezamaitzearen, bere poterean zeren bitartez, ertzainaren bitartez. Gu hor gaude, jakin deizuen, pausu txiki bat ematen badozue, horrengo gara zuek jipoitzeko azken finean. Bai, ez da justo azken hilabete honetan erakunde guztien implikazioa handia izan da memoriala bera aurrera ataratzeko. Ez gaina presa zuten eta biktimen elkarteak berak esaten zuen itxaroteko ez zirela gauzak eztabaidatzeko, eta azkenean lortu dute akordioa, baina presa dun zerbait izan da hein handi batean, eta gero hori, beste kontu batzuetarako presak ez dute balio. Bai, hau delako ere bai ziklo elektoral baten barruan sartuta, eta nik uste dut ere, aipatzen duguna, niretzako da, alde batetik lehen esan dudana, daudelako interesak oso kontrajarriak horrokorrean, memorial horren bueltan, eta kontsentsuak segurazki dela bakarrik argazkirako. Eta horren atzean dela dago lako ere bai diskurtso relato oso bat, hau da. Martxoaren 3an ere argita garbi geratzen dena da, batzuentzat trantsizio eredugarri hori ez dela izan eredugarria. Eta hori da punta de lanza martxoaren 3an, baina, garai horretan egon zerien langile aldetik borroka eta askatasun nahiak eta estatuak hartu zuen erabakia kolpatzeko sarraski horiek egiten, hori izen erabaki politiko bat, ezen izan gertaera bat horrela soltea. Eta orduan aratzean dago relato bat, hor momentu batean, jakin batean, Euskal jendartean zegoen eta egonda beti nahi bat, beste aldaketa batzuk egiteko, beste modu batean ere bai, lortzeko bizibaldintza duinak langileen eskubidak eta bar, eta estatuak erabakizu momentu jakin batuan, violentziarekin eta represioarekin hori gelditzea. Eta hori da Gasteiz martxoaren 3ko argazki ardun. Errelato horrekin ez baga ados jartzen, zaila izango dare bai horren bueltan eraikitzea zer ordun. Gaude hori, errelatoaren borrokon ordun. Kontsentsua bilatzen dugu memorial bat egiteko martxoaren 3an, baina aldi berean egiten dugu beste Melitonen katxarro hori Gasteizen, todo me viene bien, un poco de todo. Eta ez, ez. Eta como kontentar, ez, bi aldeak batzuei baietza motea eta beste hoi bebai, baina gero zen olako, niretzako zer ekarriko da partio moduan, saiatzea oreka baten egotea eta oreka ez da posible eskerra eta eskuma eta eskerraren artean. Porque eskatzen duguna dago hori guztiz polarizatuta. Ez da, gizartea esango zenuketen horren kontziente ere badela? Nik uste dute, nik esango nuke Gasteizen martxoaren 3an egon ziren langile horiek borrokan, badaukate memoria, badakite zergatik egon ziren hor, badakite nortzuk izan ziren erantzuleak, eta hori uste dut beti argita garbi adierazi dute. Uste dute beste batzuen jokua dela beti memoria hori nahazte apur bat, eta tal arrasa moduan jartzea, eta bere arpegi guztiaekin ez, inkluso jakinda Fragairi zela barne ministroa, jakinda berak ero sortu zuela Aliantza Popularra eta hortik atorrela gero Alderdi Popularra, agertzen zara hor lore sorta batekin eta agertzen zara hor. Uste dute ideologikoki dauden langileak argi eta garbi eta oso argi daukate zein izan zen euren borroka eta zeinen gara egungo borroka eta horregatik lotzen dute sindikalismoarekin eta hirian dauden borrokekin. De hecho, hori Gazte bloka aipatu da, baina manifarretan agertzen diren hiriko eragile guztia dira gaur egun eredu honen nahi dutela eredua edo jendartea irauli. Eta beste batzuk berriz kokatzen dute argazki estatiko batean, izan zen gertaera konkretu bat, eta eskatu barik barkamenak, erreparazioa egin barik, ikerketak egin barik, de hecho, oztopatzen,
listo, agertzen gara hemen, eta listo. Eta nik uste argi eta garbi, bakoitzak badaki nondi datorren, eta bakoitzak badaki nora zein den urrengo geltokia. Eta gero hori ez lehenago ere aipatu izan duzu ez beste behin ere, poliziaren indarkeriak itzi du titularren bat, azken hilabeteetan bereziki agian neurriekin lotuta ere, mai gainean da asko eta arratxilotutako batek azaltzen zuen nola buruan ostikat ematen zioten, gainean zituen beste hainbeste ez, polizia, eta horrek bere horretan jarraitzen dela ematen. Niri ondino arraro egiten zait, hildakoak ez izaterik azkenenko urteetan. Porque nik uste dut bortizkeria goraka doiala, poliziaren, ez da bakarrik errepresioa baizik eta zenolako bortizkeriarekin egiten da errepresio hori, eta niri benetan ikaratzen nau eta espero dut, ez egotea hildakon bat. Azkenengo boladan... Aurreko astean aipatzen genuen justo Juan Maria Burto bertan zela ez, polizien beharra eta alik eta polizia gehiago izatea espero, nahi zela ez, segurtasuna bermatzeko, alik eta atxilotu gehien hobeto. Bai, poliziaren erabilera politikoa ez da berria, beti egon da, orain gainera martxoaren 3an entzuten baditugu egungo radioko elkarrezetak, argita garbi geratzen zen zein agindua, baina gaur egun berdina da, hori ez da aldatu. Gaur egun poliziak badauka agindu politiko bat eta betetzen du. Eta ez badago agindu hori, beste modu batean egiten du. Eta argita garbi izan behar dugu, gertatzen errepresio hori gertatzen denean, atxiloketa horiek, Inigo Cabakasen hilketa, hor atzean badaude erabaki politiko batzuk. Gaur egun, zoritxarrez, polizia holan, baina hemen eta leku gehienetan. Erabila politiko bat egiten da. Hori, ezin dugu katu. Eta agintzen denean, basartu behar diela kontodo, edo aurreko gunean Gasteizen manifestean pertsona batzuk atxilatu behar dituzta modu horretan gainera, horatzean dago erabaki politiko bat, eta ez badago, gero ez dago inongo ikerketarik, edo ez da egiten ezer, orduan berez impunitatea dago, orduan agindua berdina da, egin alduzuen nahi duzuenaz, impuneak zarete. Eta hori ez aldatu. Azken 50 urtetan eta gaude egoera berdinan. Baldintza edo neurri batzuk jartzen ari dira kontrolatzeko gehiago, baina de fondo egoera berdina da. Zenolako neurria, kamera bajartzea? Edo zenbakia. Edo zenbakia. Baina gero ez dira identifikatzen, edo ez dakizer, edo ez da gertzen zenbakia pertsonarekin lotuta ez dakizer. Apostu bat egingo dut. 2 egunetara deko gure manifaldi, gure aldarrikapenak. Egongo dira, ziur nago. Egongo direla, norbaiti eskatuko dutzie nana. Behar da ni izango naz, ez dakit. Baina, ikusiko duzue. Manifestaldian, nik ez, eta barkatu, esan dudanean azkenengo urteetan, igual esan behar nun, azkenengo 5 urteetan honuntz, ze pandemiarekin bat, bortizkeria garatuen da askoz gehiago. Ze Cabacas ez dugu zeinoz ahaztuten. Baina gertatzen dena da, badau jendea, baketsua direla gehiengotan aldarrikapenak, eta hala ere, beti dago momentu bat non egoera aldatu egiten da, eta bortizkeria dator pertsonen gainean. Zenolako edo ze arazoak sortuko dituzte adibidez, jubilatu batzuk, erromon, egiteko, hor dauzela presentzia eta presentzia molestaten jatzuela, adibidez, edo garbitzaileak dauzela eskatuten euren eskubideak. Jesarrita, zenolako protesta violenta, eske gero agarrau egiten dira horretara. Esertzea eta egitea en plan agresibo, pasibo-agresibo, jesartzea, ez zaitu dela ikusten, ez dodala nahi zure presentzia eta esaten ari dutzu dela, nire gorputzarekin ez naz mugituko, hori da violentu izatea? Violentzia zuena. Porque daiko zue, hori dizu dinozuna, eskaera politikoa. Azken finean, eurak badakite eta lege, mordazak, babesten ditu. Porque bai, jarriko dituzte kamarak. Eta, epaitegi batera, zuzaude sartzen instituzio baten kontra esalatzen badozu. Ez da pertsona, da instituzio bat. Instituzio bat, menpe dagoela, Eusko Jaurlaritzan menpe. Orduan, zera ingo du,
eske nik ondinoz dut ikusi biztanlego batek zera erabasi dauala epaiketa bat euren kontra. Ondinoz egongo dira, baina ez dira autetzen, kezkeza ez otra. Orduan, klaro, horrek zenolako irudimen kolektiboa egiten dau poliziaren inguruan. Eta hor, hasiran eta gaiz aldatzeko martxoaren 8 bera aipatu duztula ez, hori aurki dugu, gainan dugu, aste azkenean dugu martxoaren 8 eta, aurten beste azken urteetan bezalaxe zaintzan jarri da arreta osoa, eta hemen esango zenukete azkenan ez peiota bada agente politikoetan ez, behintzat gauzak aldatzen hasteko ez, nork hartuko duen horren ardura. Uste duzue badela garaia edo ez, emango dela alako borondatea? Mugimendu feministak egin du, oso propositiboa izan da kasu honetan, ez dabile aldarrikatzen zaintza horrela modu filosofikoan, ez? Nik uste bai gainean jarri ditura zintzu diren bere ustez egon behar diren hiru zutabe horrela, ez? Zaintza lanak ez izatea pribatuak, dauden lanak duinak eta profesionalizatzea, eta gero beste eredu baten inguruan ari dira hitz egiten, publiko komunitarioa dena, orduan. Oso zehatzak izan dira. Segurazki lehen esan duguna, batzuk ere agertuko dira argazkian, onartu barik euren teiatuan dagoela pilota, baina, kasu honetan oso konkretok izan dira. Eta, de hecho, jarri dute mai gaina, guztiok dakiguna, baina bizibilizatu dute gaur egun zaintzaren sistema noren gainean dago pertsona migranteak eta emakumezkoak. Bi zutabe, bi pertsona, bi kolektibo, gainera askotan dira berdinak dienak, horiek gabe, gure zaintza sistema guztia erortzen da. Orduan, jendarte moduan, gainera Euskal jendartea oso zaharkitua ere dagoenean, eta zaintza ez dira bakarrik adineko pertsonak, aurrak ere sartzen dira, eta guztiok sartzen gara, guztiok daukagu zaintzaren beharra noizbait. Egotea hone betuta prekarietatean eta justo kolektibo zarogarri horietan, kezkagarria da. Eta niretzako hor argita garbi badaudela, batzu daukatela ardura, batez ere lan arlotik edo esparru publikotik heltzeko erronkari eta neurriak hartzeko. Gu movimentu feministatik oso argi ditugu gauzak, badakigu zer eskaten dugun hainbat urteetan, ez daukatenek argi dira, agintzen dutenek, porque beti daude kontraprogramazioak, bai egun martxo 8 ikusiko dugu albistegi guztietan zelan urtetzen diren lazituarekin edo txaparekin, eurak oso feministak direla esaten, baina gero feministak ez diren legediak egiten eta emakumeon kontra doi esan legediak egiten, ez jartzen esplizitoki eta ez sortzen sistema publikoa dan zaintzen sistema bat, adibidez, ez elkartuten movimentu feministarekin azken finean dira emakumeon aldarrekapenak mai gainean jartzen dituenak urtero eta egunero, eta ez dira esertzen. Ez dira kenduta Iruñan bere momentuan hasiron, EAko gobernuek ez dira jasarri. Behar bada, bai eiri txikietan, azken finean, lotura askoz potenteagoa dela, porque askotan bai, alkateza berrak dago movimentu feministaren barne, baina hiriburuetan, hainbat urtez gaude eskatuten elkartzeko, gure aldarrikapenak mai gainean eurei jartzeko, eta ikustea zelan eraiki aldugu eta zen olako aldaketa egon aldan hirietan, emakumeon bizitzak ezaintzeko baizik eta bermatzeko, duinak izatea eta eskatzea pentsio batzuk minimoak izatea. Badauz pilo bat aldarrikapen, non nik be estekote itxaropenik, non egun baten elkartuten bagara eta baldin badoiaz gure kideak, ara berbaitera, geldituko dala da dana superondo eta argazkia bai oso polita geldituko dala, baina
martxoak 8 hurbiltzen da neinea, guztiok dira super hori, feministo, eta egiten dute baietz, emakumeen alde, eta ez dakiz zer, eta ni oso feminista naz, eta ez dakiz zer, baina urtean zehar, feminista izatea da, bizitzeko era bat, eta eurak ez dira, eta ez euren politikak, ez euren pertsonak, ez, eta bar. Orduan, aldarrikapena jarraituko dira, martxoak 8 da zita potenteena, urtean zehar, eta ikusiko dugu zer gertatzen den biharko, ereneuneko manifestaldian, eskatuten dugunean eskatuten duguna, eta euregi gustatzen ez jako esan aldarrikap egiten dugu zanean. Baina aurtengo honetan Madrildik ere titularrak utzi gura izan dituzte, eta justu biharko egunean, bai ez legearen bueltako eztabaidari helduko diote berriz ere, hor, ikusi dugu PSOE-ren eta Podemosen arteko talka, batzuek elektoraletik ere ez asko izan dezakena, badirudi azkenean agian PSOEk Voxekin egingo duela aurrera ere, eta halako egun baten baitan horrek ematen du zer esana. Bai, nik uste dut ematen duela zer pentsatzea, batez ere gainera soeko jendearen txat ere, bai, ez? Eskumako, eskuin muturra bat egiten duena, horrelako proposamen batekin, ja, igual asoanketa bat egin behar dela. Nik uste dute, nik bi gogo eta egun honen bueltan eta alde batetik gero eta gehiago, ikusten dute, mugimendu feministak egiten duen gogo eta ordenarketa plantamendu direla serioak, direla rekorrio luzekoak, sakonak, eta ikusten dut jendartaren hainbat esparruetan, baita ere esparru politikoetan, baina baita ere beste sektore batzuetan, judizialak eta bar, dagoela amildegi bat, ez? Ikusten dute mugimendu feministak egiten duen plantamendua zaintzain inguruan orain, eta Idoia Mendiak luzatzen du jaiegun bat, gainera emaitzen du esan ez, ez bada martxoaren 8 izango da aitaren egunean. El día del padre. Iruditzen zen, hemen dago kristonarik eta teoriko, akademiko, praktikoa, benetan jendartera mateko beste leku batera serioa, eta beste batzu daude kokatuta, oso modu oportunista, oso modu, iruditzen zen oso kezkagarria eta hori amildegi bat dagoela inkluso hori, esparruetan. Eta lege honekin berdin, iruditzen zait, baloratu barik legea eta horrela, baina sartu direnean elementu batzu direla fondokoak, emakumeek dauzkaten eskubideak salaketa bat jartzelako orduan, migranteak baldin badira, ekarri dituztela benetazko, dagoelatzean gogoeta bat, gero arazoa da juridikoki, aplikatu alda modu baten hau bestean, baina hor asko da ere bai estamentu juridikoak egin behar duen formakuntza edo ere ariketa bat ez dutela onartzen. Eta iruditzen zait, egotea aukera eskumatik, eztabaida batean sartu beharrean, agertzea foko, kasu konkretuetan, eta huelta ematea guztiari, eta agertzea orain, Vox, PP eta PSOE, argazkian, oso kaltegarria dela, benetan egin behar den, ibilbide nuetanako, eta niretzako hori da, ditzen zaitu oso kezgarria, batez ere, mugimendu feministak egiten duenean proposamen bat, eta horrela pauso bat, berehala, botere faktiko guztiak, gizonak eta eskuma agertzen delako betoa jartzen eta polemika sortzen. Betoa jartzen edota hartzen bebai guk aldarrikatzen duguna eurei, bueltan emoteko, eurak horretaz ondasuna ataratzeko. Porque nik benetan, egunero ikusten ditute albisteak eta niretzako dago, unibertso baten arrakala. Nik uste pertsona hauek, poterea daukatena, bizi dela Matxilandian, eta gu bizi gara bizi garen unibertsoan, non ikusten dugu, eta pilpilean dagoen, dauzen arrakalak, dauzen desberdintasunak, dauzen diskriminazioak, hainbat ikusten dugula, gure egunerokotasunean, baina eurak bizi dira, beste unibertso baten. Pasaren egunean, nire gustatu itzaidan asko, daude eztabaidatzen ia erregularizazio lortuten dira, lortu dabe, eta egon zan, Asari Bibak,
dala, humorearen bitartez egiten duela lana, eta gustatu zitzaidan esan zuen zer, eske daroa zuen, ez dakit ni humorista naz, eta daroa zuen ez dakit zenbat urte egiten nire lana. Eske niretzako dira, eske paiasu hutzak dira. Eske doa zara, hartzen du, dabe euren dirua, ondo sartuta, hitz hutzak eta funtsezkoak ez direnak botatzen dabe, ez dakite ezer mugimendu feministaren inguruan, ez dakite ezer gure aldarrikapenen inguruan, baina berbaiten dudanean, esango dut, 80%, eske ni se nos quiere ni se nos espera. Eta orduan gertatzen dena da, berbaiten dutela gure burutaz. Barkatu, ezeri mugimendu feministarekin, ez dagoela bakarrik Euskal Herrian, estatu mailan dagoela hainbat, eta orain, azten dira, que si la lens trans, que si la sino, que si no seke, eta egiten dutena da momenturo talka egiten. Baina funtsezkoa dana, eta beharrezkoa dana aldatza, eta benetan, legedi aldatzeko, eta gizarteak izateko aldaketa estruktural bat, da, como, hori, beste unibertso bat, honen inguruan guk ez dugu, por qué? Porque horrek ez dotzi ez hartuten kredito politikoak, porque eske bestela ez dut ulertuten. Gauz aldarrikapen, zu dinozuna, sakonak direna, urtez gauzela eztabaidatzen. Gauzak ez dira gualtzatzen garela eta mugimendu feminista esaten duela. Gaur eskatuko dut ez daki guztiak belarritakoak eroatea. Ez barkatu, generoaren inguruan, prostituzioaren inguruan, trans inguruan, orientazio sexualen inguruan, urtez eta urtez daude barruko eztabaidak. Behintzat errespetatu. Ez gaituzte errespetatzen. Pentsatzen da bez daki, garela, eskolako lagun batzuk elkartzen garela, eta hor gauzela, pote batzuk hartzen, ez estrukturalak diren debateak egiten ditugu, oso sakonak, eztabaida brutalak dauzela bebai gure barne, porque azken finean dauzela, kontrapuntu, eta bilatzen dugula, guztiontzako hoberena dala, edo saiatzen dugu. Orduan behintzat errespetatu, emakumeok urtez egiten ari garena, eta eseri, eta entzun, eta ikasi. Honekin hemen utzi behar dugu solasaldia, martxoaren 8 begira gaudeia danik, ikusiko dugu zer ematen duen, eskerrik asko bioi gurean izatearren, eta jarraian albistekin utziko zaituztegu. Opa, Azarraldeko Jokin eta Arkaiz gara. Eta gure Oasia azken diskatik, pluralean dantzatu abesti eta bideoklipa aurkeztera gatoz. Eta animatzen zaituztegu, 11 telebistako bizi musika ikustera.